Kaixo, arratsaldeon, ongi etorriak, etorri zareten guztioi, mila esker etortziagatik. Ni Marta Diezan naiz eta gaur zuen moderatzailea izango naiz. Ohore handia da niretzat hemen egotea eta plazer bat haiekin egotea hemen. Ni blusa eta nesken taldearen erasoen aurke eraso martxistaen aurkakoen lantaldearen kide gaztea naiz. Eta hemen nago pixka bat lotura duelako gure lana haien lanarekin tokian tokiko eta desberdintasunak desberdintasun berdina ez delako. Gu gaur egun 19 kuadrilla gara eta kuadrilla bakoitzean, bueno, guztira gara 1000 neska eta 200, osea 2900 blusa, gutxinaka neskak emakumeak kuadriletan sartzen ari dira, baina oraindik gizonezko tradizio bat dela dirudi. Urteetan zehar kuadrilak sortu dira, kuadrilak apurtzen joan dira, baina orain hori daukagu. Ni sartu nintzenean 26 kuadrila ziren, baina 2015ko abuztuaren bederatzian Gasteizen eraso matxista bat egon zen, neska bat bortxatua izan zen, eta gure elkarteak isiltasuneko kale jira bat egitea pentsatzea egin zuen erasotuari errespetua eta laguntza emateko. Gure 7 kuadriletako horiek ez zuten isiltasuna hori errespetatu eta musikarekin egon ziren dantza egiten. Jaiak bukatu zirenean izun bat jarri zitzaien eta izun hori ez zuten ordaindu izan nahi. Beraz, gure elkartearen baloreak betetzen ez zituztenez, kanporatuak izan ziren eta Gasteiz bi taldetan banatuta geratu zen. Alde batetik gurea, beste aldetik haiena. Gure taldean eraso martxista haiei aurre egiteko lantalde bat egitea pentsatu genuen eta horretan ibili gara azken 3 urte hauetan. Talde hau 5 kuadrilekin hasi zen bakarrik eta 3 urte pasa ondoren 18 kuadriletako pertsona gure sartuta, normalean kuadrilla bakoitzeko 2-3 kide etortzen dira gurekin eta 3 urte hauetan protokolo bat idatzi dugu. Protokolo hau idazteko erakunde askoren laguntza jaso dugu eta oso pozik gaude aurten gertatu diren eraso guztiak zigortu ditugulako txaranga guztia edo ia guztien kanta iraingarriak eliminatu ditugulako eta kide zaharren errespetua irabazten ari garelako. Aurten ere LGTBIa sartu dugu eta oso pozik gaude batez ere hausnarketan handia egin dugulako zer den blusa eta zer den neska sakontzeko. Hiru arte hauetan hori lortu badugu, ziur gaude aurrera egin dezakegula eta guztiok errespetuz eta ondo pasatu ditzakegula jai guztia. Orduan, alardeari buruz irakurri nuen lehenen galdian, ikusi nituen berdintasun pare batzuk batez ere gu jaso genituen irainagatik. Guri esaten zigutelako feministak dena apurtuko dutela, gure frestak apurtuko dituztela, nola pasatuko dugu ondo horrela ez bada, gureak dira jaiak. Orduan, alardeari buruz gehiago irakurtzen saiatu nintzen, eta, klaro, ulertu behar da, zer den alardea. Seguru nago gero haieko beto azalduko dutela, baina gutxi gora bera mamia ulertzeko 1700 eta 1718 urtean, iraiaren 8an, ama Guadalupeari eskertzeko, Frantziako tropak zeuden Iruñan eta Hondarribin, eta ama Guadalupek laguntza eman zien Frantziako tropa horiek botatzeko. Eta horregatik prozesio bat egiten da paisanos jantzita.
emakumea bakarrik agertzen da kantineraz jantzita, eta bakarrik gizonezko tradizio bat dela dirudi. Baina 1983. urtean emakume batzuek sartzen alardera sartzen saiatu ziren. Baina ez zieten utxe. Haiek bakarrik danborra jo nahi zuten, txirula, haiek bezala txirula jo nahi zuten, danborra edo armekin joan nahi zuten. 1986 urteraino ez emakumea ezen alardean ikusi. Baina horrek bi hiriak apurtu zituen. Parte batetik alardearen alarde parekide baten alde ziren pertsonak eta beste aldetik alderdi beteko alardea nahi zuten pertsona. Ordeben 22 urteko gorrotoa eta borroka dago hor barruan eta telebistan ikusten ditugu ze irudi lotxagarri dauden eta tristeak. Beraz, gaur Maite Asensio eta Arantxa Iraola daukagu, ziur nago ni baino beto azalduko dutela alardearen gaia, eta ukatutako plazaren azalpen pizka bat emango digute, así que eskerrik asko etortxeagatik eta zuena da itxa. Bueno, lehenik eta hain, eskerrik asko barkatu atzerapena, Gipuzkoa, Gasteiza eta etorritakoa, ni behintzat askotan galduta ibiltzen naiz, eta gaur kasua izan da. Barkatu, eta eskerrak, benetan poz handia izan da, guretzat sartu eta aretoa hain beteta ikustea. Kontatu behar dizuet, Gasteiztarrak gogoan izan zaituzte dela, nik behintzat liburu hau idazteko orduan, Maiteri askotan, ez, asko hitz egin dugu liburu hau idazteko, prozesua alde hortatiko oso ederra izan da, konpartitua bion artean, eta nik askotan esaten nion, nire ide liburu hau Gasteizko batek irakurtzea eta gustora irakurtzea, ez? Eta bere egitea liburu hau ere, ez? Eta jo, liburua Gasteizen orkestea niretzat, bueno, esan ezaken, bueno, beste herri bateko, baina Gasteiz esaten nuen beti. Plazar bada hemen egotea. Eta, bueno, gatoz orkestera hau da guk egindako, ba, 9 hilabeteko lana esango genuke, ez da? 9 hilabete... Hume bat. 80 pertsonatik gora elkarrezketatuta daude, 80 pertsona baina gehiagoren hitzak daude hemen. Zergaitik animatu ginean, ez da, ba, lan hau egitera, lan periodistiko bada, kazetaritza lan bada, esan dezakegu, bueno, ba, reportaje luze badela, ez da, jende askoren hitzak tartekatzen dituena. Zergaitik, bueno, ba, urte asko direlako, berriako erredakzioko kazetaria, gizarte sailekoak, eta urte asko dira albisteen tartean, ba, alardearen gaiari ere erreparatu beharrean, ez da? Eta urte asko dira Irunera joan, Hondarribira joan, eta, bueno, ez da, ba, ez, bueltan, ba, handik itzuli, eta buruan galderak izan dituguna, ez da? Zergaitik gatazka honen bortizkeria, eta zergaitik luzatzen ari da inbeste, ez? Zergaitik orain dela 10 urte hemenengoen eta orain berriro hemen egon behar dut, ez? Eta gero beste gauza bat izan da aitortza egin nahi izatea, ez? Aitortza egin nahi izatea jai batean parte hartu nahi izan dutelako jazarriak izan diren emakume eta gizonei aitortza bat egitea. Horretan, lengo batean komentatzen nuen Durangon egon ginanean eta bueno, beti etortzen zaizkizu idea berriak, Maite Gipuzkoartu egin zaigu orain dela gutxi, Gipuzkoara bizitzera etorri da, eta berak topo egin du gertutik, bertatik, Irun eta Hondarribiko gizon eta emakumeekin, ez? Eta bertatik izan du, pertsona hauek jai parekide baten alde egiteagatik jasan behar izan duten jazarpena. Eta jazarpen hori oso gogorra izan da. Orduan, liburuan baita ere, jakina ulertu egin nahi genuen, zergaitik luzatu da guain, beste, zergaitik gertatu da, baina ez ginen lasai geldituko hori egin izan bagenu, aitortza egin gabe, jai parekide baten alde egiteagatik, halako jazarpena jasan behar izan duten gizon eta emakumei. Maite etorri zenean esaten zian, baina nola da posible, ez? Nola da posible, hitz egin dut ezagutu eta Hondarribiko halako kapitain izan dakoa, eta kontatu dizkidan historiak, benetan asaldatzeko modukoak dira. Eta niri ere halako zera bat etorri zitzaidan egia esan, nun egon gira orain arte, ez? Nun egon gira orain arte, ez? Hemengo kazetariak ere gai honei, nik uste egunkariaren gaian saiatu ginen, berriaren gaian ere saiatu ginen, baina bai genuela arantza bat esatekoa gai honei beste leku bat merezi du gai honek eta beste lanketa bat merezi du gai honek. Halaxe animatu ginen, esan dizuet, 80 pertsona baina gehiago elkarrizketatu ditugu,
zenbait sektoretara iristeko zailtasunak izan ditugu, alarde parekidearen kontra dauden sektoretara iristeko zailtasunak izan ditugu, ezezkoak eman dizkigute, eta modu ez egokian ere bai askotan, ez? Ez da erresa izan alde horretatik lana. Elkarrizketatu ditugu asko protagonista izan dira gizalotea emakumeak, esan dizu, eta aitortza bat izatea nahi genuen, eta lehenengo atalean bereziki, badaude gainera bilduta beraien jazarpenaren istorioak. Propio beraien kontatuta zer gertatu, zer jasan behar izan dute, bai gizonek, bai emakumeak eta baita gizonek ere, ba, jaiparekide baten alde egiteko. Iruditzen zego, garrantzitsua hori paper zuriaren gainean ondo idatzi eta uztea. Zeren, bueno, dena konpontzen da, eta hau ere egunen batean konponduko da. Eta orduan, bueno, ba, agian esango da, etzela horren bestera inokoa izan, ez da? Baina, bueno, gauzak harri utzi behar dira kontatuta. Orduan, erronka hori ere bagenuen. Orduan, hoiei ere protagonismo handia eman diegu, noski, gizon eta emakume horiei. Gero hitz egin dugu, ba, adituekin, ez da? Antropologoekin hitz egin dugu, kazetariekin hitz egin dugu, legelariekin hitz egin dugu, ez? Aditu moduan ere, hainbat pertsona daude, eta batzuen gainera, sona handiko pertsonak, elkarrezketatu ahal izan ditugu gai honen, ba, tolesen bila ibiltzeko. Eta gero, ba, instituziotako ordezkariak, instituzioen atalari kapitulo bat eskaini, instituzioen gaiari kapitulo bat eskaini diogu, eta hainbat ordezkari politiko eta instituzionalek, ba, bere tokia dute liburuan ere. Esan dizuet, nik beti nuela buruan, zera, Gasteizko batek ere gustora irakurri bertzuela liburu hau, ez da? Eta hain justu, ba, liburuaren edo itzaldi honen, edo aurkezpen honen, aurkezpenean, ba, Gasteizko jaien esperientzia aurkeztua izatea, nik uste dut oso oso interesgarria dela. Askotan, Irun eta Hondarribiari buruz hitz egiteakoan, komentatu da, bueno, han gertatzen den zerbait da, bueno, ezin da ulertu, bueno, konpon daitezela haiek, nik uste dut, diskurso horiek indarra handia hartu dutela eta oraindik ere badaudela, oso presente daudela, ez da, eta ez diete inolako mesederik egin. Zeren eta egia da, hango gatazkak dira eta hango alda, hainbat aldagai aintzat hartu behar dira gatazka horiek ulertzeko, baina sustrato bada hor. Eta sustrato hori, ba, bera da, Gasteizen, Barakaldon edo Lekeitio, ez? Eta sustratoietan, bueno, hainbat aldagai daude, gero zerrendatuko ditut, baina sustratokotakoa da genero sistema, bera, ez? Genero sistema dago hemen erdi-erdian, ez? Orduan, bueno, iruditzen zaigu oso garrantzitsua, eta oso pozgarria izan da adibidez, aurkezpen jendea irakurleekin kontrastatu ala, alakok esan digutela, ba, jo, ba, irakurri da liburua, eta izue, ba, nere herria ikusi dut identifikatuta, ez? Ba, gertatzen den honetan, edo gertatzen den beste honetan, ba, nere herrian gertatzen den alako, edo nere herrian gozak ulertzeko dagoen ez dakit zer era, ez? Eta, bueno, ba, Irun eta Hondarribia Gipuzkoako bi herri dira, eta Euskal Herriko bi herri dira. Atalez atal pixkatoren aurkeztuko izuet ze kontatu dugu. Ez? Lehendabiziko atala izan da historia egitea. Ez? Paper zuriaren gainean utzi nahi izan dugu historia, zer gertatu da 1986-tik, baita pixka lehenagotik ere. Eta hor tartekatu ditugu jazarpena jasan behar izan duten gizon eta emakumen testigantzak. Historia, 1986-an, egia, orduan nola baitere bihurtzen da albiste, ez? Irun eta Hondarribiko gertaera hau. Aurretik eskaria gaude, bi herrietan badaude eskariak, emakumeek egindakoak, alardeetan parte hartu nahi dutela esanaz. Baina, bueno, bi motatako erantzun behar dituzte, edo arbuiozkoak, ia kasurik ere ez diete egiten, ia aintzat ere ez dituzte hartzen, edo bestela ukazioa, erabateko ezezko irmoa. Ezezko irmo horren aurrean, 1986-an, Irunen, Kainaren 30-ean, gizon eta emakume talde batek erabakitzen du alardea pasatzen den unean sartzea, ez? Desfilean bertan sartzea. Eta esperantza zuten agian, bueno, ondo aterako zela, gero hitz egiten duzu eta denek zuten argi zerbait oso handia zela alardea bi herrietan, ez? Bai, Irunen, Hondarribian. Baina, koinzidenteak dira nik uste solaskide guztiak xalotasunean, ez? Da dute horako xalotasun bat pentsatzeko, bueno, ba, eske gure lagunak ziren, ez? Hortzen denak esaten dizute, eta, bueno, ba ez, etzieten utzi, sortu zan kalapita izugarrizko izan zen Irunen, eta
handik hilabete batzutara Hondarribian emakume batzuk gauza bera egiten dute, haiek soto batetik ateratzen dira kale nagusian, alardeak daukan une hola gorenean, ez? Hola kale nagusian ateratzen dira, bueno, hor ere, ba uste hori da denok dakigu, ez da? Ez da une hortan gertatzen dena bakarrik, jartzen da martxan estigmatizazio prozesu bat gizon, bueno, Hondarribian emakumeak ziren, Irunen gizon eta emakumeak, pertsona horien kontrako estigmatizazio prozesu bat jartzen da martxan. Oso oso bortitza. Bigarren urtean, beti inposizio aitza agertzen da, ez? Oraindik ere historia jasotzen duzunean, sektore, alarde parekidearen kontrako sektoreetan, nik uste hitz hori oraindik bai Maiteri eta baita neri ere askotan agertu zaigula, eske inposatu egin zuten emakumeek. Historia egin nahi izan dugu hori ere agerian usteko ez dela hola izan. Egia da lehenengo urtean, bueno, 86an aukeratzen duten bidea da, bueno, bide bat, bueno, ba, da, desfilean sartzea doaz, baimenik eskatu gabe, naiz aurretik eskatuta daukaten, baina bai, bono esaten dute, ba, ez ezko ematen duzu, basartu egingo gera. Baina adibidez, aintzat hartu behar da, 87an, negozia, bueno, ez da bai da oso, oso, oso gogorren ondoren, Irunen, emakumeak prest zeuden, alarde nola baitere, desfile, bero, beraien konpainia misto bat, edo dana dalakoa, alardearen bukaera bukaeran jartzeko, ez? Bukaeran artilleria joaten da, eta hor bukaeran joateko, bueno, ba, nola baitere, ba, bueno, aiaz gaitu zuela onartzen zuekin batera, ba, ez, ba, joango gera bukaera bukaeran, eta hor, onda, amore emate bat, pres gaude beste bide batuk jorratzeko alegin bat, baina urte hartan bertan gertatzen dena, Irunen ezagutzen dute estatu kolpearen urtea, ez? Zeren eta emakumeak joan ziran esandako tokian eta esandako orduan, baina gainerako guztiak beste bide batetik joan ziran, ez da? Eta bakar bakarrik utzi zituzten, ez? Orduan, bueno, historia pixkat harakatzen badugu ikusten da, egon dela, 1988an Irunen adibidez, udalak berak, udalak erabaki zuen, bueno, ba, ordurako ja beste alardeak ja bere kabuz privatizatzeko bidea egina zeukan, eta udalak erabaki zuen, ba, alarde publikoa zena berak antolatuko zuela. Ez, eta hainbat urtetan, alardea udalak antolatu zuen, eta egon zen alegin hori ere esatekoa, bueno, ez gaitu zuen onartzen, ba, guk beste bat egingo dugu gero horrere, bueno, ez da bai da oso gogorrak izan dira, garaia ezagutu zuten pertsonekin hitz egiten duzunean, bueno, hitz egiten dizute orduak eta orduak, ez, ba, konsensual lortu arteko eztabaida oso gogorrak izan zituzten, ikuskera oso ezberdinak zeuden, ez? Baina, historia idatzi nahi izan dugu erakusteko, bueno, amore eman, asko eman dela amore bidean, ez da? Hondarribian berdin, bigarren urterako ja Jaizkibel sortuta dago, ez? Ja, esan az, bueno, ez dugu zu eusten, bueno, ba, beste konpainia bat sortuko dugu, baina hala ere oraindik inposizioaren zera hori errelatoan, ez, oraindik ere oso oso nabarmen dago. Baina bueno, historia hori kontatu nahi izan dugu. Eta gero hortik aurrerakoa. Ez da hortik aurrerakoa, ba gaur egun errealitatea da, ba Hondarribian bi alarde ez parekideak privatizatuta daude. Irunen bi alarde ez parekideak. Ez bi alarde ez parekideak. Ah, bai, parekideak ez diren bai, privatizatuta daude, bai Irunen eta bai Hondarribian, privatizatu egin dituzte, beraz, beraiek, esaten dute, jaia egiten dutela, beraiek iruditzen zaien moduan, Irunen egiten dute alarde bat mistoa, nola baitere baduena instituzioen diru laguntzak eta horrela, baina gero adibidez, ba, oso keinu simbolikotan, oraindik ere, ba, ez dituzte lortu, ez, adibidez, Irungo alkateak, ez di inoiz oraindik ere harrerarik egin, bueno, holako detaileak badaude oraindik ere erakusten dutenak, bueno, ba, nolabait ere ba bigarren mailakoak direla adierazten diete hainbat keinuren bidez. Eta gero Hondarribian ba alarde badago privatizatua, zera, ez dena parekidea eta gero ba, dago konpainia bat Jaizkibel oraindik ere aldarrikatzen ari dena bere tokia alarde horretan, ez da? Baina alarde parekide batean. Hori da gaur egun egoera gutxi gora bera. Eta instituzioen partetik antzeko zerbait Hondarribian ere, bueno, oraindik ere alarde zera ez parekidea da, bajar, aitortza jasotzen duena. Hori da gaur egun pixka bat egoera eta alarde handienak, oraindik ere desfile handienak, ez parekideak ez direnak dira, eh? Osea, hori ere 22 urte pasatu dira, baina gaur oraindik asko handiagoa da Irunen Andreak soilik kantinera moduan onartzen dituen desfilea eta Hondarribian ere bai. Ora, ez dugu errealitatea desitxuratuko.
Bigarren atalean eginda guri da pixka lehenengo atalean kontatzen duguna historia, ez da? Bigarren atalean sustraietara egin nahi izan dugu, ez da? Sustraietara, zein diran bi desfileak, ez? Bi desfileak onartu behar da, dirala, historikoki erro oso sakonak dituzten bi gertaera bi herrietan, ez da? Irunen 1522ko batalla batean du jatorria, Hondarribian 1628an batalla eta setio bat izan zen hor, setiatuta egon zen Hondarribia, gorriak ikusi zituzten Hondarribiarrek eta hortik garaile atera ziren. Bueno, eta ba lehen oso ondo esplikatu du, ez da? Hortik ba hasten dira prozesio batzuk egiten, ba es ba bueno, ba garaiko testu inguruia jarri behar dugu, ez da? Boto batzuk erlijioso batzuk egiten dira. Ba, Guadalupeko amari egiten zaizkio eta Samartziali egiten zaizkio, ba, garaia atera direlako egoera oso oso larri hoietatik, eta prozesio batzuk egiten hasten dira, ezta? Eta urtetan eta gizalditan prozesio batzuk dira, zeintzuetan gizon batzuk armatuta joaten dira. Garai hartan ez dago ez kantinerarik, ez ezer, hori ezin dugu imaginatu ere egin hori dana, ba, 19. gizaldiaren amaieran, 20. gizaldiaren hasieran folklorizazio bat badago, ez? Horrelako gauzena eta orduan hasten dira, ez? Elementu horiek beste toki batzuetan ere egiten dira antzeko desfile batzuetan, orduan folklorizatzen dira eta gaur egun alardearen antzeko zerbait bihurtzen direla esan daiteke. Orduan onartu behar da oso, baina bueno, biak historikoki eta begiratzen badugu, ba bai, egia da oso oso errotutako tradizioak direla. Eta jai bat baina gehiago dira. Hori izan behar dugu oso oso argi. Ez dira jai bat bakarrik. Nik beti kontatzen dut Irunen elkarrez, batez ere ni Irunen ibili naiz, eta Maite gehiago ibili da Hondarribian, ez? Ola banatu ginen. Ez da batzutan konpartitu ditugun gauza, ez? Eta Irunen hasi nintzenean elkarrezketak egiten, segituan klasismoa intzatera zen. Ni pentsatzen baterako zela, baina, bueno, zeharka edo, bueno, modu disimulatuagoan edo ezkutuago batean agertuko zela klasismoa hitza. Baina, ke ba? Klasismoa hitza agertu zen lehengo egunetik, eske Irun, bu, eske alardea oso klasista da, bu, alardea da gizartearen representazio bat azkenean, ez da? Bere egiten du, 20. gizaldiaren hasieran, batez ere Irunen burgesiak bere egiten du, ez? Burgesia, Irun etorkin herria da, hainbat etorkin uolde izan ditu, uolde horietako batzutan etorri dira, zerua eta lurrakin etorri dira etorkinak, ez da? Baina beste uolde batzutan, ba, aduanetara, eta horrela etorri dira beste etorkin batzuk, bueno, ba, beste posizio sozial bat eduki dutenak, eta orduan alardea bihurtu da, nola baitere hor, estratifikazio sozial horren antzerki bat, ez da? Hori adibidez, badago hemen historialari bat, Irungo emakume bat, bera alarde parekidearen alde asko egin duena eta gorriak ikusi dituena kontatzen duena, jo, eske 20. gizaldiaren hasieran burgesiak bere egiten duenean haientzat oso garrantzitsua da zaldi gainean joatea, ez? Zeren zaldi gainean joateak ematen dizu, ez? Holako berak aztertua dago adibidez kantinera nor ateratzen dan, ez? Eta badu ikerketa bat eta hemen horren berri ematen dugu, ez duena inoiz argitaratu, baina bueno, horren berri eman zigun zeinean kontatzen duen hasi zala, ez dakit, mende hasieratik edo aurreko mende hasieratik edo begiratzen ba kantinera atera ziren nesken abizenak, ez? Eta konturatu zen, ba abizenak zera errepikatzen zirala, bueno, ba hiru aldiz, baina gehiago atera dire familiatako neskak, ez? Ba familia hoiek ba ez dakit kolore batekin margotu zitun. Bi aldiz, baina gehiago atera direnak, beste baka kolore batekin margotu zitun. Eta gainerako familia batean ba soilik neska bat atera dena, ez? Kantinera alardean. Ba, 130 geratu zitzaion, ezta? Orduan horrek ze esan nahi du? Ba, egon dela beti, ba gordeta egon diala postu horiek, ba familia jakin batzuentzako, Irunen eta Hondarribian gauza horiek oso zabalduta gaude, ez? Hori denek onartzen dizute. Zeino edo nor ateratzen kantinera? Bueno, ba halako abizen baldin badaukazu, halako zera baldin badaukazu. Orduan alardea ez da jai bat, bakarrik, ez? Ba beste gauza asko diren bezala, bada beste, bueno, gizartearen estratifikazioaren antzerki handi badela esango genuke. Hondarribian hori ere badaude antropologoak da aztertu dutena pixka gai hori eta haiekin ere mintzatu gara eta haiek lotzen dute pixka arrantzaleekin, ez? Arrantzaleek ba arrantzaleentzat, bueno, ba bada, ez? Beraien estatusaren erakusgarri, ez? Hondarribia arrantzale herri bada, arrantzale izatea, bueno, ba garrantzitsua da.
Eta orduan, bueno, alardean ere, ba, haien konpainia komentatzen da, badutela beste izen bat, beste zera bat. Orduan, ez da jai bat. Beste zerbait gehiago dira Irun eta Hondarribiko alardeak. Eta pixkatu hor daude zuztarroietak aztertzeko gainera, ez? Batetik hori argi izan behar dugu, marko hori. Eta gero, ba, galdera batzun bidez, saiatu gera argitzen zergaitik izan den gatazka hau hain bortitza. Bada, noiz. Noiz eskatzen dute emakume hauek, noiz altxatzen dute, zeren emakumeak beti atera dira alardeetan, eh? Osa, hori egia da. Osa, emakumeak beti atera dira, hori ere oso zabalduta dago, eta mundu guztiak aitortzen dizu, beti bazegoela ezagunan baten bitartez edo horrela emakume bat, lortzen zuena alardean ateratzea, baina modu anonimo batean esango genuke. Baina emakumea bek, 80-ko hamarkaderen hasieran altxatzen dute eskua, eta esaten dute, ei, guk horregon nahi dugu. Bagaraia oso komplikatua da. 80-ko hamarkadan oso polarizatutako gizarte badaukagu, eta haren jardunak asko markatzen du gizartearen martxa, eta horren arrastua oraindik ere bizirik dagoela esango nuke. Eta gero antropologoek eta aztertu izan ohi dute bai bi herriak ere daudela momentu nahiko berezi batean, ez? Aduanak erortzen dira, bi herriak mugako herriak dira, justu Lapurdiren mugan daude eta aduanak erortzen diran urteak dira, ez da? Orduan geratzen dira bi herriak, ba igual nolabait era aditzera ematen dute hainbat adituk umezurtz geratzen direla bi herriak, ez? Beraien izaeraren parte bat erortzen da. Aduanak erortzeak Irunen sortzen du olako ezinegon bat, Europako batasunean sartzeak Hondarribian sortzen du arrantza politiketan, bueno, arrantzaleen pixuaren galera bat ere, orduan hainbat antropologok eta lutzen dutena da, ba alako desaso segu garaio batean sartzen direla bi herriak eta jotzen dutela alardea oraindik ere gehiago sakralizatzera eta hor beraien, ez dakit, beraien izatearen parte bat hor jartzera. Eta emakumea bezer eta eskatzen dute justu urte hoietan hor jartzea. Ez da, orduan noiz izan dan aintzat hartu behar da. Nork egiten du eskaria? Nolabait ere, gizartean hegemonikotzat har daitezkeen eremuetatik aparte dator aldarri jau. Ez? Mugimendu feministatik egiten da, emakume taldeak eta dira hasiera batean, ez? Indar hori eskari hori egiten dutenak. Ezkerra abertzaleak babestu egiten ditu. Beste indar batzuk ere bai, eh? Baina ezkerra abertzaleak ere babestu egiten ditu eta lehen esan dela 80-ko hamarkadan gaudela eta hori ezin dugu ahaztu. Antimilitaristak, mugimendu alternatiboek ere bat egiten dute beraiekin. Eta hori ere ez diete barkatzen. Ez? Ba, leporatzen diete segitua, zuek ez dute jaia sentitzen, zuek orain arte jaia, etzerate jaiaren barruan egon, orain jaia ondatzea besterik ez dezute nahi, orain arte kanpinez joaten zineten, samartzialak iristen zirenean, eta orain hemen egon nahi dezute, diskurso horiek, hemen bate bat farrez ari da, uste dut bertakoa izango dela, edo oso gertukoa. Diskurso hori, eta oraindik ere izugarri entzuten dira diskurso horiek, pixkat sektore batzutara hurbiltzen zeranean, etengabe esaten dizute, bai, eske ez dute sentitzen jaia. A ber, gizon eietzai galdetzen jaia sentitzen duten edo ez duten sentitzen, ez? Gizon batek aski du galtza batzuk lortu eta txapel gorri ba lortu, ez? Koreografia oso garrantzitsua da, eta ateratzen da, eta emakumei, etengabe hori leporatzen zaie. Eta bueno, eta gainez da egia, guk esagutu ditugu alardearen taliban asko, emakume alarde parekidearen oso alde borrokatzen ari direnak eta gorriak ikusi dituztenak, ez? Eta alardea beste zerren oso maitea duen jendea. Ez da egia, baina bueno, prozesu horretan horrek ere indarra hartzen du. Orduan esan dugu, nork egiten du eskaria? Hori ere geratzen, eske, bai, ez, adibidez, antropologo bat elkarrezketatu genuen hemen Irungoa, baina Hondarribiko aztertu izan duna, eta bera galdera bat egiten du, ez? Jakingo dezute, Hondarribian adibidez, beraneanteek badute beraien konpainia propioa, ez? Badute konpainia bat, ba, Hondarribian beraneanteak oso garrantzitsuak izan dira, kostako herri bada, hondartza dauka, eta batez ere Madrideko jende askotan beraneatzen duan. Orduan, orain dela urte askotatik, ja badute beraien konpainia propioa. Eta antropologonek egiten duen galdera da. Zer gertatuko litzateke eskaria haien emazteek egin izan balute? Ez da? Ba, seguraski erantzuna ez berdina izan litzateke, ez? Baina, bueno, egiten dute eskaria, egiten dutenak, hori ere desitxuratuta dago, ez? Guk elkarrezketatu ditugu alarde parekidearen alde jardun duten pesoeko
personak, ezkerra bertzaletik kanpo dauden personak, baina asko erabiltzen da hori desitxuratzeko eta ez dena adierazteko nola baitera esango genuke. Gero kontuan hartu behar da, Irunen da Hondarribin badagoela halako idiosinkrasia berezi bat izatearen zera dutela, ez? Ba, Irunen adibidez asko erabiltzen da ITV, de Irun de toda la vida, ez? Hola, eskegu berezia gera, hor, gantxirizketako gaina dago justu, ez? Eta hori hasten dire Irun eta Hondarribia, ez? Da, gantxirizketako gainean bukatzen da mundua, gu hemen berezia gera, gauza horiek ere, atera dira liburuan, hainbat solaskideren partetek, eta iruditzen zaigu horrek ere, hori ez da Irun eta Hondarribiko esklusiua, eh? Osea, beste toki askotan ere badaude holako txokokeriak, baina hori ere esango genuke oso errotuta dagoela, orduan horrek ere, bueno, bere eragina izan du. Nola egiten dute? Gero da beste galdera, erantzun dugu noiz, nork nola egiten dute, bai, patu dut, inposizioaren 1986an emakumeak egiten duten urrats hori, ez? Naiz ta gero, egin dituzten beste urrats asko, ez? Amore ematekoak, negoziatzekoak, adieraztekoak, bueno, ba, ezin bada horrela, horrela izango da. Ez du inporta. Inposatu egin zuten, sartu nahi izan zuten indarrez, hori horrela geratu da oso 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 modu ezakit, oso oso modu bortitzean geratu da hori txertatuta. Eta horren kontra egiteko arazoak daude. Ez da ikusten. Eraiki da errelato bat zeinean hori dana ez dan ikusten. Ez? Jaizkibeleko kideak orain dela gutxi, batzar nagusietan izan dira, eta onartu dute, bueno, bai, behin baina gehiagotan esan dugu, agian lehengo urtean ez genuen asmatu, agian ez genuen hori egin behar. Baina orain dela 22 urteko kontuei buruz ari gara, ez da horia joan zan, ez? Irunen ere bada jendea. Bada jendea defendatzen duena irmo, orain dela 22 urte egindakoa, baina bada jendea, bueno, esaten duena agian, jak ez ziren moduak izan, baina 22 urte pasatu dira, ez? Eta gero zer eskatu zuten? Eskatu zuten, ba, hain, garrantzitsua den gauza horretan, eta festa bat, baina gehiagotan, festa bat, baina gehiago den horretan, simbolikoki hain garrantzitsua den horretan, eskatu zuten genero sistema puskatzea. Simbolikoetan, nik uste simbolikoetan txertatuena dagoen sistema hori apurtzeko eskatu zuten, ez da? Orduan, guk ulertzen dugunagatikan, eta bueno, solaskidetatik, atera ditugun kontuetatik, hartu itzazu bi jai oso oso garrantzitsu, bi jai baina gehiago direnak, erantzi lau aldagai horiek, puf, sortu da koktela, komplikatua da. Komplikatua da orain dela 22 urte. Eta zergaitik luzatu da inbeste. Zeren ulertzekoa da momentu batean leherketa bat, baina gaur oraindik konpondu gabeko bi gatazken aurrean gaude. Batetik tabua. Tabua oso ondo erabili da. Tabua da hitz bat agertzen zaizuna alardeari buruzko galderak egiten hasi eta nik uste lehenengo elkarrizketatik agertzen dela, ez? Tabua. Ez da fororik eraiki gaiari buruz hitz egiteko. Familiak banatu dira. Lagun taldeak banatu dira. Orduan bi herriak nolabait ere daude, bakoitza, fakzio bakoitza esango genuke bere oskolean sartuta bezala, ez? Adiez, alegin batean genuen elkarteekin eta hola hitz egiteko, ez? Ba, dantza elkarteak, kultur elkarteak, eta kosta intzitza egun jendearekin hitz egitea, ez ezkoa jaso genituen. Eta hitz egin genuenek, esan ziguten argita garbi, ez dugu gaiari buruz hitz egiten. Zeren gaiari buruz hitz egiten badugu, puskatu dugu da elkartea. Orduan, tabuak oso ondo funtzionatu du, ez da fororik egin instituziotatik eta ez da ezer egin tabua puskatzeko eskoletan ere tabua hitza elkarrizketatzen duzun irakasleek eta protagonismo handia dute, ez, liburuan. Elkarrizketatzen duzun lehenbiziko irakasleak ja esaten dizu argi eta garbi tabua dela eskoletan. Ezin da gaiari buruz hitz egin eskoletan. Klaustroak ere banatuta daude, ez oso lan gutxi egin da. Bantxe bi urte egintza lehenbiziko aldiz unitate didaktiko bat gaiari buruz hitz egiten hasteko eskoletan, eta arazoak izan dituzte. Arazoak izan dituzte, ba, sare sozialetan hasi zirelako beraiekin sartzen, eta nahiko histori tristeak egon dira. Orduan horrek izan du da, osagai bat lagundu duen hau betikotzen, ez? Eta gero instituzioen jarrera. Eta nik uste biak lotuta daudela, instituzioek, guk hemen deskribatu dugu, nola baitere, gertukoak aparte egon direla gatazka honetatik, eta urrutikoak egon direla gertu, ez? Emakunde eta Arartekoa urtero daudean,
lehengo urtetik daudean. Baina, klaro, oie, kanpoko zatartzen dira, eta bertakoek aldiz, beti egin dute, inoiz ez dute egin, esan dezako, gointzat argita garbi, alarde parekidearen, aldeari diren gizon eta emakumeen alde. Orduan hor oso oso zaila da. Instituzioen atalari gero maitek itzen godu horri buruz, baina instituzioen atalari kapitulo oso bat eskaini diogu, guk bio genuen sentipena zan, utzikeria egon zela instituzioen partetik, hau zionetan, ez zela behar adinako neurririk hartu, behar adinako aleginik egin hori gatazka honei, gatazka hau bideratzeko. Elkarrizketa, jende asko elkarrizketatu ondoren uste horrexekin jarraitu dugu, eta kapitula hori irakurtzen duenean jende asko komentatzen dugu haserretu egiten dela, ez? Eta guk hori nahi genuen, ez? Haserre hori transmititu arazi nahi genuen, zeren eta goitik zer egiten dan eta nola bideratzen dira nauziak, ba, lagungarria izan daiteke edo eragozpena izan daiteke, ez da? Eta kasu honetan eragozpena izan da. Eragozpena izan da eta orain nola buelta eman eta nola urtetan jokabide bat euki eta orain jarreraz nola aldatu iruditzen zegoen instituzioek ere hor badaukatela dilema bat momentu honetan. Baina bueno, orain txatera dugu, reportaje bat berrian, ez, adierazi hiru hilabete pasatu direla Hondarribiko liburua idatzita dago noski azkeneko bi alardeak gertatu aurretik, ez? Irungoa eta Hondarribikoa, azkeneko Hondarribikoa oso gogorra izan zen. Oso gogorra izan zen. Eta orantxe argitaratu dugu, erreportaje bat, adieraziz, bueno, hiru hilabete pasatu dira, azkeneko irudi hoiek gertatu zirenetik, zer egin da hiru hilabete hauetan. Eta publikoki behintzat, eta guri, aldun dira deituta adierazi digutenetik, ez da zer egin, udaletan ere, egin diranak igual egin dira, oso diskretuak izango ziren. Eta Jaizkibel konpainia oraindik dago, ba, aldun nagusiaren mezu baten zain, ez? Esan nahi dut hori da dagoen errealitatea. Orduan horrek ere ez du batere laguntzen. Orduan horiek dira pixkat zer den alardea, gatazka gure ustez, guk aldagai batzuk jarri ditugu mailan gainean, segurazki beste batzuk egongo dira, eh? Baina bueno, egin dugu halako hurbilketa bat gaiarentzako. Eta horraino, eta orain Maite jarraituko du, beste gai batzuk ere osten. Bai, ez, bai. Eskerrik asko, komadre. Bueno, Arantxak ez du esan, baina ni esan du Gipuzko hartu nahi zela duela gutxi, baina ez du esan superimportante, porque claro, ITV izan behar da, Irunez de toda la vida, eta gauza hori, baina ni Bilbokoa naiz. Orduan, haber Bilboko bati esango dioten zer den Bilbokoa izatea, osea, esan nahi, konparatuko didazu de Bilbo Irunekin. Bueno, ni Bilbokoa naiz, eta gatazka hau hasi zenean, Irunen eta Hondarribin nerabe bat nintzen, osea, ematen dudana baina gazteagoa naiz, eta nerabe bat nintzen, eta ez neukan ezagutza politikorik gatazka honen inguruan. Orduan niretzat izan da, azteko, bueno, liburua idaztea izan da master bat egitea alardologian eta konfliktologian, baina aparte izan da baita ere ikastea, osea, nik idatzi behar nuen horretaz, osea, baziren gauza batzuk ez nekizkienak gatazkaren kronologiaren inguruan. Orduan, claro, ni eskandalizatuta joaten nintzenean Arantxaren gana, esaten nio, jo, hau guztia gertatu da hemen onduan, eta hau guztia zergaitik ez da, osea, zergaitik nire edadeko, eta magusturte, ko, emakume feminista batek ez daki hau Euskal Herrian gaur egun. Osea, hau, orduan pixka gure ambizioa ere, eta oso ambizio, osea, egingo duzu ebarre, osea, zenbaitaren, nola baitere, gizarte, osea, Euskal Herriratzea alardeen inguruko gatazka, batetik delako gatazka oso simboliko bat, eta bestetik iruditzen zaigulako ere bai oso universalizatzeko moduko hainbat aldagai dituela. Alegia, alardeen gatazkari buruz hitz egin dezakegula Gasteizen, hitz egin dezakegula Bilbon, hitz egin dezakegula Tuteran, ezakit. Badaudelako gauza batzuk, balio dezaketelako hausnarketak egiteko leku guztietan. Orduan, nik nahi nizuen pixkat, hoiek daude liburuan, baina baita ere dira gure hausnarketak eta atera direnak azken hilabeteetan eta liburua idazten ari ginen bitartean. Orduan, batetikan
zertarako balio diezaguke alardei buruz hitz egiteak Gasteizen. Bat, nire ustez oso argi geratzen da liburuan nola berdintasuna lortzea ez dela erraza. Osa hori badakigu, baina oso agerian geratzen da, pues berdintasunaren eta borroka, berdintasunaren aldeko borrokan gaudenean erresistentziak ateratzen zaizkigula leku guztietan eta oso ondo mozorratuta. Orduan, erresistentzietako bat gatazka honetan eta oso interesgarria izan dira epaitegiak. Alardeen auziak, bueno, alardeen gatazkan lehen urteetan egon ziren auzibide pila bat, bueno, baita ere, pues, alarde egunetan egoten zirelako liskarrak eta lesioen gatik eta holan, pues, batak besteari joziolako eta abar, eta abar, eta abar, egon ziren liskar pila bat. Hoiek ez ditugu aztertu liburuan. Aztertu ditugu batez ere gatazkaren funtsari dagokizkion bi epaiak. Lehen epaia izan zen 1988koa, adierazi zuena, eremu publikoan, alegia, alardeak publikoak zirenean, zeren alardeak, hasi, bueno, historiaz, osea, zerbait baldin badago tradizionala alardeetan da udalek antolatuak zirela, orduan, udalek antolatutako alarde batean, alegia, alarde publiko batean, emakumeek eskubidea zutela desfilatzeko gizonen pare, soldadu bezala. Alegia, udalak antolatzen zituztenean, udalek eurek bermatu behar zuten emakumeek parte hartzea, txilbituarekin, danborrarekin, eskopetarekin, eta bar. Hori, epai hori atera zen 1988an, ordurako ja gatazkak bazera matzan bi urte puri-purian, eta ordurako ja aurretik ere bazetorren joera bat, baina ordurako ja ari ziren alarde baztertzaileetako juntak eta jaia nola privatizatu aztertzen. Orduan, urte hartan, epai honek eragina izan zuen Irunen eta horregatik hasi zen udala antolatzen alarde publiko bat, mistoa, eta Hondarribin sin más ignoratu zuten epaia eta ez zitzaien ezer gertatu. Alardea privatizatuta, hori bai. Orduan, eremu publikoaz ari garenean, emakumeen oinarrizko eskubide bat da festan berdintasunez parte hartzea. Hori esaten du, esan zuen epai batek 1988an. 2002an iritsi zen beste epai bat, ja alardeak, gizonen alardeak privatizatuta zeudenean. Eta lehen eremu publikoan eskubide gixara jo zena, eremu pribatuan desagertu zen, erori egin zen, ez dago eskubiderik. Epai honek esan zuen EAEko auzitegi nagusiarena da, baina gero Espainiko gorenak berretsi zuen 2008an. Epai honek esan zuen alarde tradizionalek ez zutela diskriminaziorik egiten. Hori, bueno, alarde baztertzaileetako kideek elkarrizketetan eta etengabe errepikatzen dute, ikusi izan badituzue. Hay una sentencia que dice que nosotros nacemos hori da koletilla bat erabiltzen dutena etengabe. Eta hala da, sententzia honek dio haiek ez direla diskriminatzaileak eta daude bi argudio. Batetik elkarte pribatuak direla, elkarte pribatu bezala eskubidea daukatela nahi dituzten kideak onartzeko eta nahi ez dituztenak ez onartzeko eta alardea nahi duten bezala antolatzeko. Eta beste alde batetik, eta hemen dago pixka bat La Madre del Cordero, ez direlako, gizonen alardeak ez direlako esklusiboak. Hau da, emakumeek beste alarde bat antolatu dezaketela. Klaro, guk hori bere garaian hasi ginenean liburuaz pentsatzen, eta nola da posible epaitegiek hau adierazi izana. Osa, nola da posible epaitegiek adierazi izana ez direla diskriminatorioak, emakumeek argi eta garbi ezin badute parte hartu, eta abar, eta abar. Eta orduan, dedikatu diogu baitaren liburuan, atal labur bat, epai honi buelta ematen, eta pixka bat argudio juridiko horiek nola aztertzen eta auzitan jartzen, ez? Eta oso analisi interesgarriak daude esklusibotasunaren kontuaz, ez? Eta badago abokatu bat auzi hauetan ibili zena, esaten duena, bueno, ni beltza baldin banaiz eta joaten baldin banaiz taberna batera eta taberna batean
esaten baldin badidate ezin naizela sartu beltza naizelako diskriminatzen, osea, eta joaten baldin banaiz alboko tabernara eta alboko tabernan bai uzten haute sartzen, bigarren taberna bat eukitzeak ez du esan nahi lehen tabernan ez nautela diskriminatu. Osea, baizik eta bueno, pues eukidu dala kafe bat hartzeko aukera beste leku batean, baina lehenengo tabernatik bota izana berdin-berdin da diskriminazioa, edo zein naiz eta beste taberna bat euki, beste mila taberna euki, edo igual taberna horretako kafea da Gasteizko kaferik txarrena, baina nik taberna horretan ezin du sartu beltzean izenako, eta hori diskriminazioa da, bai ala bai. Orduan, argudio juridiko horren ikuspegitik, ba, sententzia hauek dira nahiko auzitan jartzeko modukoak. Kontua da, epai hau direla 2002koak, eta hemen nolabait ere adituek ondorioztatzen dute garai hartako realitateari erantzun ziotela epai haiek, ez? Pixkate bere momentuan, 2002an ez zegoen berdintasun legerik Euskal Autonomia Erkidegoan, Espainian ere ez, eta emakumeak joan ziren epaitegietara, eta euren oinarri, osea, euren argudio nagusia zen konstituzioaren 14. Artikulua. Osea, gaur egun ez ginak ejungo konstituzioaren 14. Artikulua aldarrikatu zepaitegi batera, baina pues garai hortan ez zegoen beste tresnarik. Orduan, bueno, alde batetik handazkagu epaitegiak. Eta beste alde batetik daukagun berdintasun legea. Orain badaukagu berdintasun lege bat, 2005-ko otsailean onartu zuena Eusko Legebiltzarrak, eta ordurako ja, kriston mobida zegoen ez alardeekin, emakundek eta txaro arteagak, Jesus, onartu zigun propio, emakunde, osea, sartu zutela artikulu bat alardeen gaia aipatzeko. Artikulu horrek dio, osea, da ad hoc alardeentzat. Debekatu egiten da emakumeek gizonekiko berdintasunean parte hartzea onartzen ez duten edo oztopatzen duten kultura jarduerarik antolatzea eta egikaritzea gune publikoetan. Osea, nahiko nabaritzen da baitare epaiari iskin egiten diola. Zer gertatzen da artikulu honekin, 25. artikulu famosoarekin, ez dela betetzen. Ez dela betetzen eta ez da bete arazten. Eta honek ere ematen du hausnarketa askotarako, zeren ez da izango leku bakarra, Irun eta Hondarribi ez dira izango leku bakarrak, berdintasun araudiak ez direnak betetzen. Kasu honetan ez da betetzen, instituzioek eurek ez dutelako eskatzen betetzeko. Horre Iñigo Lamarca Ararteko izandakoak onartu zigun liburua legea literalki interpretatuzkero, instituzioek posible luketela eskatu alarde bazertzaileak debekatzea. Baina, klaro, ezakit inoiz Irunen eta Hondarribin egon zareten alarde egun batean. Bueno, aurten ikusi dugunarekin ni ez nintzake ausartuko, eta beraiek ondorizatu duten ere bai da hori, osea, ez dela komeni horrelako zerbait aipatzea, zeren sortuko litzateke liskarra, izango litzateke zelukulakoa, eta gainera segurazki kontraproduzentea izango litzateke, zeren gainera herrietan ere bai instituzioekin daukate, zuek ezarete etorriko guri esatera nola egin behar dugun jaia, eta abar, eta abar, eta abar, eta dago instituzio, udalez gaindiko instituzioen deskredito oso handi bat, bai Irunen eta bai Hondarribian. Orduan, eta gero, alarde parekideetako kideek ere ez dute eskatu legea betetzeko, hor badago aukera, ez? Joateko auzitegi batera eta esatea, bueno, artikulu hau ez da betetzen, jartzen dugu salaketa. Baina, 80-ko urteetan auzia judizializatu zenean sekulako krispazioa sortu zen herrietan, eta nik uste 2002ko epaiaz geroztik alarde parekideetakoek nahi izan dutela bide hori itxi oso gogorra delako. Baina galdera hor dago. Zer gertatuko litzateke berriro planteatuko balitz zuzenbidearen ikuspegitik gatazka hau, ez? 2002an bere garaiaren produktua izan zen epai bat eman zuten, orain zein erantzun emango lukete epaitegiek. Eta zergaitik da hain erraza aldi berean lege bat eukitzea, lege ustez on bat eukitzea, lege batean ad hoc artikulu bat egitea eta ez betetzea.
Osea, zergaitik ez gaitu eskandalizatzen lege batzuk ez eukitzea, osea, inolako eraginkortasunik horrelako gatazka hain bortitz batean. Erresistentziez hitz egiten ari ginela, epaitegiak, legeen aurkako erresistentziak, eta gero daude instituzioak, Arantzak aipatu du, nola Emakunde eta Arartekoa beti egon dira hasieratik alarde parekideen alboan, eta udalek jarraitzen dute oraindik ez aitortza minimorik egin gabe alarde parekideei, eta gainera jarrera aktibo bat izaten alarde parekideen kontra, ez? Eta gainera alderdi politikoek ez dituzte ordezkari horiek zigortu. Osea, Irunen zenbatgarren legealdia egin du Santanok, hirugarrena, eta PSEko kideekin hitz egin da, oso gai deserosoa da, baina inorrek ez du auzitan jarri Santanok hor jarraitzea, eta bueno, Santanok dauka Irunen jarrera bat alarde parekidarekin, bueno, hor utziko da. Zeren grabatzen ari zaret, eta gero auskalo zer egingo duzen bideo horrekin. Baina, bueno, alardeen gatazkak balio digu ikusteko oso argi, nire ustez oso argi, eta guk eukitzen ditugu erredakzioa nola batzuetan horrelako aserrealdi batzuk, balio du ikusteko oso argi instituzioek zein erraz erabiltzen duten berdintasunaren diskursoa. Eta batzuetan diskurso feminista ere bai. Eta zein perbersoa den batzuetan. Erabilera hori, ez? Orain daukagu Gipuzkoako diputazioan adibidez aurreko legealditik jasotako terminologia feminista bat, EH Bildu diputazioan egon zenetik, egin zuten berdintasun plana, egin zuten berdintasun foru araua, eta abar, eta ordutik oraingo EAJaren diputazioak erabaki du kontzeptu hoiekin, kontzeptu feminista hoiekin aurrera jarraitzea, eta orduan hitz egiten dute bizitzaren iraunkortasuna, sostenibilidad de la vida, y todas estas cosas bonitas, eta alako batean, pues, alardeen engaia hitz egiten dutenean, hasten dira diskurso ustez neutro batean, jaia bizitzeko bi modu daudela, modu guztiak errespetatu behar direla, eta gainera estrategikoki ere bai, aldatu dute gaia berdintasunetik bizikidetzara. Eta hori aurtengo mugimenduak pixka bat ikusita gu nahiko kezkatuta gaude, eta horri buruz ere desente hitz egin dugu azken hilabeteetan, ari garelako entzuten gero eta mezu gehiago alardeen esparruan bizikidetzari lotuta. Bizikidetza da, liburuan badago emakume bat, Txaro Arribas, Irungo mitiketako bat, eta esaten du, beti dago berdintasunaren gainetik dagoen edo geratzen den ondasun handi bat, ez? Osea, un bien más importante, ez? Olako, gauza importanteago bat, berdintasuna baina importanteagoa dena, eta orduan beti berdintasuna geratzen da bigarren maila, eta orain da bizikidetza. Orduan, kuriosoa da, orain hainbeste aipatzea bizikidetza, orain, ez dakit, duela 10 urte edo duela 20 urteko egoerekin alderatuta bizikidetza desente hobetu denean bi herrietan, osea, duela 20 urte bizi hartzen Irunen eta Hondarribin, mistokoa izan da. Eta orain, bizikidetza espazio gehienak berreskuratu dira, alarde egunetan izan ezik eta inguruko egunetan izan ezik nahiko lasaia da, esan dezakegu orain ez dagoela bizikidetza arazorik, orain dago berdintasun arazo bat, emakumeek ezin dute alardeetan berdintasunez parte hartu. Baina gero eta gehiago hitz egiten da bizikidetzaz, eta ikusiko dugu nora garamatza estrategikoki uste dugu ez dela kasualidadea, eta seguraski izango dituela ondorioak diputazioak planteatzen duenean konponbide bat, edo planteatzen duenean lan egiteko modu bat, planteatzen baldin badu horretan ere dudak dauzkagu. Orduan, bueno, erakundeak ere bai hor. Eta gero, guk ulertzen dugu, ontaz aparte,
gatazka, esaten ari gara, alardeen gatazka dela guretzat paradigma baten moduan. Balio duelako ikusteko ze marko daukagun edo ze abaniko daukagun berdintasunaren alorrean, ez? Berdintasun legearen 14. urteurrenaren arira egin zuten emakundek eskatuta ebaluazio bat, EHU-ko lantalde batek, eta hitz egin zuten eragile feminista hainbatekin, eta galdetu zieten zeintzen euren ustez Euskal Autonomia Erkidegoan berdintasunik ez dagoela adierazten duen, zerka adierazten duen ez dagoela berdintasunik. Eta eragile askok esan zuten alardeak zirela. Orduan, nolabait ere alardeak bihurtu direla horren simbolo, ez? Eta ikerketa hori Igora Edo zuzendu zuen EHU-ko zientzia politiketako irakasleak, eta Igora Edo esaten du liburuan, txarto doan guztiaren adierazle dira alardeak, baina txarto doan guztiaren adierazpena alardez harago doa. Orduan, guretzat alardeak dira alardez harago doaz, guretzat alardeak dira ispilu bat. Interpelazio ahalmen oso handia daukatena. Arantzak esan duenez oso erraza da esatea Irunen eta Hondarribin pixka bat erotuta daude eta oso matxunoak dira eta bueno, esan daiteke. Baina oso erraza da pentsatzea haiek direla munduko okrenak eta gainerako guztiak libre gaudela horrelako jarrerak izateaz. Eta guk orain daukagu gauza bat oso txarra da alardeak ikusten ditugula mundu leku guztietan. Ui, alardeetan bezala. Norbait kontatzen digu zer bat, me suena. Orduan, zuena pixko bat ero bai, me suena. Benizan jodernos la fiesta eta olako gauzak, bai. Gauza batzuk, hola, esagunak egiten zaizkigu. Baina ez bakarrik jaiaren muan, baizik eta egunero gertatzen zaizkigun gauzetan. Nire ustez, alardeak dira paradigmatikoak, adierazten dute zer gertatzen zaigun emakumeei ez dagokigun toki bat aldarrikatzen dugunean. Bai jai batean, baina baita ere lantokian, baita ere kalean, parrandan ateratzen garenean edo, ez? Edo eztabaida politiko batean sartzen garenean esatera hemen osan ere iritzia eman nahi dut. Edo eta abar, ez? Da erreakzio patriarkalaren erakusle oso bortitz bat. Zigorraren eta disziplina neurrien adierazle bat. Horregatik guk esaten dugu alardeetan gertatu dena ez dela salbuespenezkoak, egunero gertatzen zaigula guri, agian salbuespenezkoa izan daiteke Irunen eta Hondarribin egon den indarkeria, baita ere zenbat luzatu den gatazka, ze intensoa izan den, lehenengo kapituloan Arantzak esan duen testigantzekin eta nabaritzen da jende batetza ze zaila izan den herrietan bizitzen jarraitziak, baina gatazka bera ez da salbuespen bat, gatazka bera da, seguraski hemen gauden gehienak alardenen bat bizi izan dugu gure bizitzan, eta balio beharko liguke ispilu bezala ze erraz kritikatzen dugun kanpotik ikusita hori, baina guk gure barruan ere bai horrelakoak baditugu gure erakundeetan, gure enpresetan, eta abar. Baita ere, alardeen gatazkak balia izan digu konturatzeko zein importantiak diran errituak. Horretaz ere, pixka batzuek jakingo duzue. Errituak eta gure identitatea eraikitzen laguntzen duten elementuak. Ni Bilbokoa naiz, eta Bilbon jiji jaja, eta nire aitak esaten dit, bua, eske, como es posible, Hondarribin, no es dakize, baina guazen hitz egitera atletiki buruz. Guazen hitz egitera gabarrateratzeari buruz emakumeek irabazten dutenean. Guazen hitz egitera atzerritarrak sartzeari buruz. Aurrekoan, bazegoen zurrumurru bat, Bilbon egon nintzen azaren 25, eta bazegoen zurrumurru bat orain atletikeko hauteskundeak datozela, eta bazegoen zurrumurru bat agertu bartzela lista bat, ezkera bertzalekoa, planteatu bartzuena, diasporakoak sartzea kanterakoak balira bezala. Osea, nik esan hon, bueno, agur, osea, aki oskedaiz. Osea, nola litzateke horrelako eztabaida bat sartzea, guretzat, sakratuak diren gauzentzat, ez? Osa, gero bakoitzaren zat sakratua da beria, baina sakralizatuta dauden gauzak, importanteak direnak, askotan txorakeriak direna,
auzitan jarriak direnean, eta gainera kanpotik auzitan jarriak, eta naiz eta kanpotik ez den beti kanpotik, baina nola sentitzen garen erasotuak, jende askok esan digu, eske guk ulertu genuen hau izan zela lardearen kontrako eraso bat. Nola sentitzen garen erasotuak eta nola ez ditugun kritikak ondo ona hartzen, eta hortikan datorren txinparta bat lehertzen duena dela. Guk liburua publikatu zen maiatzean, eta justu maiatzekainean ibili ginenean Irunen eta Hondarribin eta aurkezpenak egiten, gertatu zen manadakoak aske utzi zituztela. Eta orduan hasi ginen horrei buruz eztabaidatzen. Zeren manadakoak aske utzi zituztenean planteatu zen, bueno, Twitterren eta uste dut Espainiako feminista batzuk hasi zirela planteatzen aurten emakumerik ez joatea San Ferminetara. Claro, justo ekaina amaiera zen eta San Ferminetarako falta ziren bi aste. Eta baten bati okurritu zitzaion, ba, pues esta año no vamos mujeres, eta claro. Sortu zen nere ustez hor bazegoen oso eztabaida interesgarria planteatzeko, baina sortu zen Euskal Herritik eta Iruñetik horrelako erreakzio nahiko bortitz bat pixkat gureari egin izan bagenio gureari zen. Claro, San Ferminak ere Iruñan ere bai, ojo, cuidado, o sea, ez dira edozein jai, o sea, San Ferminak direnean Iruinan ez da beste ezer gertatzen, guk kazetariak gara. San Ferminak direnean eta aurreko astean eta San Ferminen astean Iruinan ez da beste ezertaz hitz egiten. De repente San Ferminetako kartelaren aurkezpena da, ez dakit, akontezimiento bat, osea, da gauza bat, baita ere oso jai handi bat. Orduan, claro, planteatzea norbaitek kanpotik, ba aurten ez da emakumerik joango, ba da nola baitere gure jaiak nola bizi behar ditugun auzitan jartzea. Neri pena handia eman zidan, nolabait ere sortu zelako erreakzio bat nahiko bortitza, nahiko nolabait ere moztu zuena debatea. Eta nire ustez bazegoen debate nahiko interesgarri bat hor, batez ere jaietan emakumeok erasotzen gaituztenean nola erreakzionatu, ez? Bilbon aurkezpena egin genuenean ere bai konparsetako jende bat egon zen, eta konparsak dira herri mugimenduetatik datoz, eta konparsetako jende bat egon zen esan zuen ere bai, jo, ba konparsa barruan ez zela hain eztabaida erraza. Zer gertatzen den emakume bati eraso egiten diotenean edo emakume bat hiltzen dutenean, duela esango nuke azken 5 urteetan gutxienez hildako bat indarkeria matxistaren ondorioz hildako emakume bat egon dela Bilboko jaietan. Zergaitik ez jaiak geratu? Egun oso bat. Oie, hil dute emakume bat? Zergaitik indarkeria matxista ez da inoiz nahikoa arrazoi? Zergaitik jarraitu behar dugu festarekin? Zergaitik ezin dugu debate hau euki? Ez, ematen du beti gure errituak eta gure gauza sakratu hauek gainetik daudela, baina aizuen, ere ustez oso pototxo interesgarria dago hemen gure aurkako indarkeria egia sineste baldin badugu, gure aurkako gerra bat dagoela martxan, eta hori esaten dugu, zein dira indarkeria honen dimensioak, zergaitik ezin dugu planteatu mundua geratzen da, edo gure hiria geratzen da. Bueno, gutxienez horri buruz eztabaidatzen hasi beharko ginake. Eta gero gatazkaren konponbideari begira jarri gara, eta horrekin ere bai gauza asko ikasi ditugu, azken atala konponbideari buruzkoa da, guk itxaropena daukagu, hau konpondu daitekeela, eta konpondu daitekeela, erraz antzean ez dut esango, aurtengoaren ostean, bueno, konpontzeko prozesuan iruditzen zaigu badagoela oztopo oso handi bat errelatoa dena. Asko ikasi dugu nola eraikitzen diren errelatoak eta gero zein importanteak diren gatazkak aurrera egin ahala, ez? Gehien harritu gaituen gauzetako bat, Arantxak esan du, da nola jarraitzen duten indarrean duela 22 urte zabaldutako mitoak.
festa izorratzera etorri zarete, da hori gainera da, osea, castellanos ere baia da bien a jodernos la fiesta, ¿no? Osea, gua fiestas eta gauza hoiek eta hoiek izan gara, pues emakumeak eta feministak beti, osea, bueno, pues zuei esan zizueten, pues hemen ere bai jaia sontzitu nahi diguzue, festa izorratu nahi duzue, alardea ez duzue emaite, kanpinen, bueno, kanpotarrak zarete, HB-koak zarete, antisistemak zarete, bigotudas lesbianas, por supuesto, feas también, eta gero, bueno, pues hori kanpotarrak, autobusetan etortzen dira, oie guztiak, nik hitz egin nuen nire lagun batekin, eta esate zian, a ber, baina oie juten zian ondartzara alarde egunean, oie, o sea, pasatu diren laugeta bi urte, a ber, eta zer, bestalde, o sea, nola baitere, mito hoiek transmititu dira, eta transmititu dira gainera inolako, osea, lerro zuzen bat bezala, inolako oztopori gabe eta inolako filtrori gabe, eta orduan jaso dituzte jendeak guraso eta etxeetan esaten diren gauzak dira. Neri aluzinatu ninduen neska gazte bateko eta gutxi urtekoak esan zuenean, joe, ze konnotazio negatiboa zeukan batzutan mujeres hitzak Hondarribian, que vienen las mujeres. Que vienen las mujeres, y eso es malo. Orduan, eta hori da berak etxean jasotako konnotazio, errelato eta hoiek guztiak. Orduan, erabat barneratuta dauzkate. Eta nola egin horren aurka da deseraikitze prozesu oso handi bat, ez dagoena elementurik deseraikitzeko. Zeren hoiek deseraikitzeko behar duzu hitzegin diferente pentsatzen duenarekin, empatizatu diferente pentsatzen duenarekin, eta horretarako fororik ez dago. Errelatoaren garrantzia ere bai, importantea da, zeren orain nolabait ere gatazkaren funtsa dago hor, errelatoan, ez? Nola aldatu iritziz. Horre Gipuzako Diputazioarekin lan egin zuen Jenny Pierce antropologoak, bakearen antropologoak, antropologa de la paz, ingelesa da, mira. Eta egin zigun horrelako argazki bat gatazkarena, eta berak esatezun gatazkak izaten zituela mutazioak, ez? Eta oso interesgarria da mutazioaren ideia, zeren errelatoari begiratuta, ematen du oso argia dela, bai Irunen eta bai Hondarribin, mutazio nagusia gatazkarena dela arazoa ez dela emakumeek parte hartzea. Osea, hori duela, bueno, duela 22 urte ere igual ez zen izango hori arazoa, baina gaur egun mundu guztiak daki, osea, Irunen mistoan ateratzen dira 1500 persona, Hondarribian Jaizkibelen ateratzen dira 600-700, ez dago atzera bueltarik. Osa, ez dira desagertuko, ez Irungo mistoa, ez Jaizkibel. Gero eta gazte gehiago erakartzen dituzte. Osa, baztertzailean emakumen parte hartzearen kontra propioari direnean, zeren baita ere esan behar da, baztertzaileetan ateratzen diren guztiak ez daudela alarde baztertzailean emakumen parte hartzearen kontra militatzeko. Daude hor, bere kuadrillak direlako, bere aitarekin ateratzen hasi zirelako eta posia hor geratu direlako, lagunak dauzkatelako, lengusuak, tal, baina ez daude hor militantziaz, niri hori kostatu zitzaidan ulertzea, pentsatzen nuen zela beste manifestazio bat emakumeen aurkakoa, eta ez, osea, hor badago jende bat, eta alarde baztertzaileetan desfilatzen dute gizon pila batek, ez luketenak problemarik izango emakumeekin desfilatzeko, arazoa da, ez direla antolatzen. Baina emakumeen parte hartzaren kontra daudenek ere badakite historiaren kontrari direla. Osa, badakite, jazta, hau, geratzen zaigu erresistitzea, baina hau lehenu berandugo sartuko dira. Arazoa da, ez dutela galdu nahi errelatoa. Ez dute galdu nahi arrazoia. Osa, orain derrepente nola esango dute 22 urteren ostean Dios no existe, osea, ez dakit, no? Aita santua ateratzea bezala San Pedroko balkoira, eta esatea, bueno, eske konturatu naiz,
jainkoa, pues... ez daukalako berturarik. Osa, nola egiten duzu, hogeta bi urteren ortean horrelako mitoak eraiki, hain aktiboki indarkeria erabili ostean, eta bar, nola egiten duzu, derrepente, esateko, erratuta zeundela, ez? Horregatik esaten dugu, gatazkaren, errelatoa orain dela elementu, nahiko zentral bat gatazkaren, gatazka konpontzeko prozesuan, seguraski gatazka irabazita dagolako, baina errelatoa galduta dagoelako. Eta gure aldetikan nik uste ja behar dutura. hori zen pixka bat komentatu nahi genuna, ez dakit dudarik edo eskerrik asko etortzeagatik pila bat zarete. jo, ke guai, eskerrik asko. Un pillu ta gaude, eh? Bai, bai. Bueno, hausnarketa ikaragatia. Vale, pues, eskerrik asko guztiei, eskerrik asko Maite eta Arantxa, eta sí. Batez ere eskerrik asko Gasteizko jabetza feministerako eskolari horrelako ekitaldiak egiteagatik eta gu inbitatzeagatik. Gogoratzen dizuet, urtarrilaren 8an urrengo ekitaldi bat egongo dela, belaunaldi aurkitua duela izena, eta animatzen zaituztet etortzera. Eta bihotxez espero dut horrelako gertaerak pare bat urtera bukatuta egontea. Emakumeak eskubideak ditugunean, gizartea hobetzen delako. Txalo bat!